Eta honen bai, gure gaurko protagonistak aurkeztuko dizkigu, Oihana Maritorena gendek. Olatz Beobide, hortxe entzun dugu hizketan aurretik. Donostiako Alde Zaharrean jaiotako aktorea. Antzoki zaharra beti izan du inguruan. Lizeoan zegoenetik antzerkirako taupada sentitu zuen, eta 18 urte beteta, urte horretan sortutako Donostiako antzerti eskolan probak egin eta bertan burutu zituen bere ikasketak. Ondoren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren beka bati esker, Londresen aritu zen ahots eta interpretazioa ikasten. Telebista, antzerki, zinema, aurkezle, denetarik egin du Olatze garai hartatik, eta denetan dihardu oraindik ere buru belarri, bai aktore gisa eta baita zuzendari lanetan ere. Telebistan, Flamingo Berria, Banan-banan aur programa, Babel, Martin, Jaun da Jabe, Aitaren etxea, eta programa askotan ikusi ahal izan dugu aktore lanetan, baina aktore zuzendari aritu ondoren, telesai ezberdinen zuzendari ere izan da. Eskamak kentzen edota Goenkalen 7 denboraldiz aritu zen lan horretan. Zineman luzemetrai naiz laburmetrai ezberdinetan aritu da. Ilargi guztiak pelikulan, Todos estamos invitados, Maritxu laburmetraian eta beste hainbatetan. Antzerkigintzan izandako ibilbidea ere oso paroa izan da. Oleana, Nacidos culpables, Acuestas con Murphy, Eskutitzak, Kaukasiar kreazko borobila, Nomofobikak, Donde el hielo se rompe, Izotza apurtzen den ertza, La pecera, Manolito Gafotas, Zaldi urdina, Jakerrak, eta bar. Lan guzti hauez gain, 2016an sortutako Sarean kateatuak Nomofobikak antzezlana sortu zuen, eta baita bertatik ateratako webseria ere. Mundu honetan ere ikusten dugun bezala barneratu da Olatz. Aipatzekoa delarik 2018an sortutako Gutuberrak seria. Belen Cruz, aktorea, Donostia. Artean adin nagusikoa etzela, antzerki amaterrean sartu zen Orain taldean. Orain zirkua izeneko ikuskizunean lagun batekin batera, suge enkantamendu numeroa sortu zuen. Bertan urte pare bat eman ondoren, artisautza saltzera igaro zen. Horretan zebilela, Victoria Eugenian Lola Herreraren 5 horas con Mario lana ikusi, eta bertan sentitutakoak antzerti eskolara aurkeztera eraman zuen. Eta baita bertan sartu eta 3 urte ematera ere. Bertako azken mailan zenbait ikaskiderekin batera Ika konpainia sortu zuen, eta lan ezberdinak egin zituzten, kritika onak jasotakoak. Ohea egin gabe, Alpargatak euria ari duenean, eta bar. Bertan 10 urte igaro ostean, demoralditxo batez antzerki alde batera utzi eta Lazkaoko barnetegian ibili zen euskara ikasten. Bertati bueltatu eta konpainia ezberdinekin lan egiten jarraitu du. Urteatroa, A2, Theatre du Rivage, H-teatroa eta bar. Telebista edo zineman ere ikusi ahal izan dugu. Celda 211, Patria, Alguien tiene que morir, Goenkale, Alardea. Horrez gain, Taen 25 urte baino gehiago daramatza irakasle, eta lan hori ez gain, 17 urte eman ditu Euskal Aktore Batasunean lanean. Azken urteetan, Nomofobikak lanarekin aritu da batetik bestera, eta baita Mila Espigarekin sortu eta antzezten duen Anarkia Relazional lanean ere. 2016an, Sarean kateatuak Nomofobikak lanaren poltsiko antzerki saria irabazi eta 120 emanaldi baino gehiago egin ondoren, 4 urte beranduago Jakerrak sortu dute Olatz eta Belenek. Gai ezberdinen inguruan arituko dira Ana Perezek zuzendutako lan honetan. Robotika, adimen artifiziala, datuen lapurketa masiboa, kukiak, algoritmoak, eta ondoan Patxi Perez ere izango dute aktore lanetan.
Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Olatz Beobide eta Belen Cruz. Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, hurbildu beldurrik gabe mikrofonora biok. Ze lehenengo galdera oso da garrantzitsua. Hori da nik egiten dudan ia bakarrenetakoa. Baina bigarren kafe izana duen saio hontan eta kafe hutsa izana duen tarte hontan guk ala beharrez galdetu behar dizugu, kafezaleak zareten, ala ez askatasunez erantzuna saie. Ni bai, oso kafezalea naiz, baina azken aldi hontan bakarra hartzen dut goizekoa. Bueno, bigarrena gurekin hartzen duzu, baina modu irudikatuan edo. Ta nik beti maite izan dut kafea, tea ere bai, eta infusio guztiak ere bai, eta horri biltzen naiz, kafea somatzen dut, ez dakit, beste batzuek lau hartu behar dituzte, ni batekin ja jartzen naiz, pa. Baina ikaragarri gustatzen zait, bai. Ondo? Bai, kafezaleak. Egia da, erantzun oro onartzen dugula, baina gustoko dugu kafezaleak zareten. Batez ere zuk. Batez ere nik inguruan ez daukadalako ostegunetan behintzat babesa handi egin. Aipatu dugu, larun batean Astigarragan, estrenatuko duzuela Hackerrak. Kontaiguzue pixka bat nola sortu den lan hau. Uste dut robotika aztertzeko adimen emozionaleko proba batzuetan sartuko diren 3 aktore zaretela, ezta? Edo pertsonaiak horiek dira. Kontaiguzue pixka bat. Bai, 3 aktore gea. Ikuskizuna 3 aktorekin hasten da. Eta gu kontratatua izan gea, esperimentu bat egiteko publikoarekin. Eta hain zuzen publikoa dira robotak. Eta, beraiekin gaudela, batean, bazten gea, hori guztia aztertzen, ez? Lapurketa masiboa, datuena, robotika, lanik gabe geldituko gea robotak egiten badute gure lana, eta hori, baina beti humorez eta katxondeoz, bai. Aipatu duzu, galdera asko planteatzen dituzu, eta ez dakit galdera horiek zuek, Olatzek eta Belenek eta Anak eta Patxik, zuen buruei egiten zenizkietelako hortik abiatu zenuten akaso lan hori, galdera horiei erantzuna eman nahian? Bai, erantzuna da osnarketa egin nahian, ez, mundu horretan. Bai, bere garaian homofobikakin eta mobilarekin ginean bezala, ez da? Bapatean esate genuen, hemen irikitzen nahi den mundu digital haundi hau ere oso interesgarria da, eta urduri jartzen duen mundua da ere, ez? Robotak, igual hainbeste ez ditugu somatu azken hilabeteetan, baina bai sensazioa gure datuak leku guztitan daudela, plataforma guzti horiek, zenbat eramaten gaituzten, ez? Digitalizazio hori, jatera, ez dakit, pintxo balira bezala, ez? Guztia gaudeia, sartu irtenean mundu digitalean, zer esan ez, Zoomean, Gipsin, Skypeen, dana da, ez? Eta horren, justu erori ginean, konfinamentuan, jaginean prozesu honetan. Eta esate genuen, ai ama, guk ireki dugu lehioa, hemen dago buru belarri, ez? Baina eraberean guk ez zaigu gustatzen erantzunak ematea, ez dugu uste gure lana da, guk esan dezakegu gure iritzia, baina horrek oso politea egin dugu, guk idatzi dugu, gu sortu dugu, lauron artean sartu irtenak egin ditugu ikerketan, asko irakurtzen, asko ikusten, momentu batean aditu egia ginean eta dana, beste irakurri genuen. Material gehiegi genuen. Bai, genuen informazio bat, ematen nula konferentzi bat eman behar genula, antzeslan bat baino gehiago. Eta zorionez, nadala, karagarrizko deskubrimentuan eretzat, Ana Perez, ez nula ezautzen horrela, zuzendari bezala nerekin. Eta oso ondo jakindu material guzti horrekin antzeslan polit bat egiten, eta gainera, aktore bezala eraman gaitu, antzeslan mota ezberdinak egiteko aukerara. Daukau sensazioa, temperatura ezberdinetatik pasatzea, ez? Gaude publikoarekin hizketan, gaude monologotan, gaude dantzatzen, gaude parrez, gaude bilaketan. Ez dakit, hor sortu dira teatralidade sutil batzuk, oso interesantea guretzat, ez? Homofobika egin genuen guiru hon artean, guk egin genuen improvisatu, grabatu, erabaki, bai lagundu ziguten kanpo begirada pixkatxo bat agurtzan intxaurragak, edo anartzua zuak, baina gure sorkuntza zan, eta hemen ja beste dimensio batean sartu gera, ez, aktore bezala. Sortu dugu, baina gero utzin gea. Eta utzi gera horre eramaten, eta Patxi Perez eta Ana Perezek daukaten
antzerkiko ibilaldiak ere zer esan handia dauka hautatu diran formatan, ez? Ba, Legaleonen atmosferak edo antzesteko moldeak ere sentitu ditugu guk, eta guretzako pixka bat gure konfort zonatik ateratzeare izan da, neurri batean, ez? Bai, Anak ordenatu du material guztia eta hori, olatzek esaten, beste unibertsetara eraman gaitu, ez? Beste antzerki mota batzutara, ez? Oso interesgarria izan da Anarekin lan egitea. Dago absurdo pixkat, eta, denetatik dantza egiten dugu, monologoak, eolatzek esan du moduan, baina oso, ez dakit, oso momentu batean geranio bihurtzen geha du, ez? Eta balkoi batetik hitz egiten diegu publikoari, ez? Eta, oso ondo pasa dugu, zaila izan da prozesua. Luzea. Batez ere oso luzea izan dalako, ez? Baina egoeragatik izan da. Seginen urtarrian idazten testua, bilduta geneukan material guztiarekin, ordenatzen eta asmoa zen, martxoan azteko jan saiatzen, eta pin-pan, 1000 betetan, kalera, ez? Baina batean, martxoan denok dakigunez, etxean gelditu ginen, eta, saia izan da alde horretatik. Egon gara, orain... Impulsoak, bai. Hoi da, impulsoak. Baina gero zorionez, udan ere bai auki genuen, bestalde ginen hor, eta lanera dedikatu dugu denbora asko. Eta hor, hasi ginen zegoak egiten, patxirekin, eta anakin, eta prozesuan ere gurea izan da testu eta ideiak, genuen askatasun handia. Nahi genuen amoztu genezaken, nahi genuen ageitu, eta hori ere oso ondo dago. Eta Ana ere hortarako oso irekia da, ez? Bere buruarekin, eta hor asko ikasi dugu, ez? Zen puntutuan utzi behartzean momentuan balio duenarekin, edo hori behar duenarekin momentuan eszenak, ez? Eta prozesu alde horretatik ere oso gozagarri izan da. Bai, oso pozi gaude, eta oso ondo pasatzen dugu, eta gero, eraberan aktorea gera, hor olatz deitzen ez ni, eta bera patxi, eta gu gera, eta egi asko dago, eta zuk esaten zenuna erantzuna galderak, guk gure 3 personaje bihurtzen dira, eta batak eramaten du, gaudenak engantzatuak eta superpozik, eta beste, baina honek zekarriko gaituta. Zanet, ez dagoela gordetzen dugun ezer, kenduta obrak behar dituen bere gauzatxu horiek, ez? Zer, dana komentatzen dugu publikoarekin, eta beraiekin egite ditugu hausnarketak, eta hori, ez ditugu olako ikasgai magistralak ematen, baina usokoekin ego bagina bezala, edo etxean, ez? Edo plaza batean, eta hori oso guretzako ejerzizio polit bada, oso honesto izan bertzalako publikoarekin, baina ere gozagarria. Gure ikusleek ikusi izan dute hor bideoaren zatitxo bat, eta egia esan oso divertigarria ikusten da. EABko sari banaketan Anari eman zitzaion sari hortan ikusi zitzaizuen zuei, intzen duten hor zatitxo bat, eta gogoa ematen du ikustera joateko, ez da? Hori izan zen sorpresa bat, Anari eman zioten besarkada saria, bere bilbide luze honengatik, eta esan genuen, nola ez gera hor egongo, ez? Eta berak etzekin. Berak bazekin, sari eman bertziotela, eta beran nahiari deitu ziotela patxiri, igual imaginatu zuen berak, patxik ere zerbait esango du neri buruz, eta emango dit saria. Ez zuen imaginatzen zen, baterako genulaia gure numeroetako bat, berari dedikatua. Bai. Esan genion gu olatz eta bio juten ginala. Erregidora. Oso no, bai. Eta horren sinistu intzun guanengo ginela lanean, ez hau gaitu. Denetarik egiten duzulako beti. Eta kapazagelako voluntario esateko guk ingo dugu lan hau. Eta gero oso kabareteroa da justu numero hori, ez? Pelio Joseperen bertsio bat egin dugu, gurera da. Eta orduan, ondo geratzen zanango gala horretan, eta eraberean nola horrei patzen dira esatizuegu aktorea gera. Eta hitzeiten dugu, ez dakit Belenek esaten du adibidez, Goya sarira nominatu naute, baina ze marroiaz, beren alokatu behar dut, diruri gabe nago, eta alokatu behar dut txonekoa. Olako refleksio gureak, oso aktorenak ere egiten ditugu, ez? Eta gero hor daukagu gure bakoitza gure bizitza personala. Personajeari jarri dioguna, baina horregatik mundu oso irekiak ditugu. Publiko zabal batekin pentsatuta.
Izaten ditugu hemen astetik astera lotzen diren galderak, alegia. Joan den astean gurean gonbidatu bat izan zen, utzi du galdera bazuentzat, zuek utziko duzue bat urrengoarentzat, baina jakinik noski, nor izango den urrengo gonbidatua. Beraz, astean zehar oianak galdetuko dizue. Aizue, bidali galdera bat, ez dakin norentzako. Baina, zuentzat ere, bidali du gure aurreko asteko gonbidatuak galderatxo bat, entzun. Arratsaldeon, Olagatz eta Belen, zer moduz, askotan esan didate tabla gaineratzen zenean nire jarrera aldatzen dela, nire izateko forma aldatzen dela, ez? Eta orduan, beti esaten dut, hori nire bizitzaren rol bat dela, eta beraz egiazko rol bat dela, ez? Tabla gainean nagoenean edo behan nagoenean, ezta? Orduan nire galdera da... Venga, pista mango diegu, Horra biltzen, Xabi Bandini da, gauekoak proiektuaren inguruan aurreko astean gurean izan zen, eta berak utzi du galdera, horregatik rolen inguruan ari denean. Zu, gotzen zaren holtzara, gitarrarekin, rolak... Aktoresak zaeten enean, ea hola bizitzen duzuten zuek papel bat duzutenean, ez? Antzoki gainean, edo telebistan, edo tabar, ez? Hau da, zuen rol bat hartzen du zuen pertsonajeak, hau da, egiazkoa da, edo esfortzu bat egin behar da nolabait egiazkotasun bat emateko, baina, papel bat da, ez dena zurea, ez galdera hori da. Ea aktore eta aktoresek bizi duten bere papelak, bere bizitzaren rol bat bezala gehiago, ez? Venga, Belen, animo. Badirudi Xabik aurreko galderantzun du. Rolen kontu erantzuen. Bai. Neri, ez dakit, baina neri eszenatokian gotean oso zaila egiten zait, ni ez izatea. Oso ni naiz eszenatokian egiten dudala, eta hori ez dakit ona dan, baina, nik horrekin lan egiten dut, erabat. Bai, nik urteak aurrera joan ala ere, beti eta gehiago hori, ez? Horren adiez, jarriko zaituzte tola ejemplu bat, Zaldi Urdinean oren egiten un Amona batena. Amona bat bere garaian heroinarekin eta dependentziak zituna, eta oso pertsona zoragarria eskaini zidaten, ez da? Simun Futxek askotan esaten zidan niri, eta ustut den hori, ez? Baina, zu ikusi nahi zaitut, eta zu zaudenean Carmen etorriko da, ez? Eta, ez dakit oso ondo adirazi duda, baina ulertzea zuz pasaude Carmen ez da egongo, ze Carmen ez da rekortable bat, ez da reliebean jartzen duzun gauza bat, aktoreak gorputzetik eta haragitik eta hautsetik eta horre hon behar dezu. Eta gero egia da, emanaldiak egin ala eta zorionez Zaldi Urdinarekin ikaragarrizko esperientzi marabilosua izan da, ze horre ere manditu gulari eta mapiko edo urte beten, zuk ere sentitzen duzu Carmen hor dagola, ez? Baina beti zaudezu. Zu espa zaude hor, zure egitik eta zure begiradarekin parean daukazun aktoreari, eta gero hor dagoen magia hori, ez? Badakizu nita oiana garela, badakigu jolasten ari garela, baina berean momentu hortan zuzean ere alaba, zuzeran ere lengusua, zuzeran ere auzokoa, ez? Eta hori behi dela ederra, ez? Aktoren arteko begirada konplize hori, eta publikoarena. Ze publikoak ere badakidan agezurra dala. Badaki hor nire zela olatz, baina nire zela iten ez dakizer. Eta hor sortzen da magia hori, baina da umeak bezala. Baimena ematen diogu denoi heldu bezala, sinisteko hori, momentu batez. Eta badaki guardiak itzaldi ondoren, jazta bukatu da. Liburu bat irakurtzen egeanean, hasten gela visualizatzen, eta ikustu dut hor dagoela interpretazioaren magia, eta hor dagoela ere artearen magia, ez? Edo arte bizidukaten artearen magia. Dagoela trampa bat onartua bezala. Lady Macbeth izatea ere gustatuko litzaidak. Esfortzua egingo nuke. Bai, odola hor eskutik entzeko. Janak esan du amaieratik abitu nahizula, baina ni atzera begira jarriko naiz, eta galdetu nahi zet, biak antzertin aritutakoak zarete, belaunaldi garrantzitsu baten parte izan zineten, nola gogoratzen duzu ora, eta zer suposatu zuen horrek? Ikaragarria, nik nebuzkan, hasi, Belen. Inbertsioa, erabat, bai, nik gogoratzen dut, izan ziala 3 urte, erabat murgilduta sentitu nula nire bizitza, eta izatez hortik aterazan ika, ez? Horregatik izan zen, oso inbertsio profunda izan zen. Bai, ezke gutzate, gu ginean hor, Ninezkan 19 urte, 19-ko 21 gero zuzenean junitzen Londresea,
antzerkian ibanekin egin nula egin, baina horren ginean, beak zatuna bolkatu, erabat uretan sartu, eta hortzegon belaunaldi zea bat zoragarria zan, baina euskan aurretik Aizpea, Elena, Mikel Garmendia, Kontxu, Eneko, ez dakit, danak zan nahi dut, momentu hartan estenan gero ibiliziran asko. Eta guk geu ere, marabillosoak, bai, jende zoragarria, negabaren horrezagutu nun, gero sortu genula infraganti urteetara, Begoña, Mendi, zen jende, idoia sartzazu, hor, gero nire ibilbidean egondan jende asko, hor gertu euki genuen, asko. Bai, orduan, urte osora garria. Gainera euki genuen aukera, Madridetik etortzen jendearekin metodoa, eta Leitonen eskola, Bartzelonatiz etoztenakin gorputza, eta orduan euki genuen lujozko urteak izan ziren. Espero dut orain dantzertin daudenak, alakoak eta bi eukitzea, segure izan zen oso eziketa ona, bai. She once was a true love of mine. Aipatu dugu Hakerraken, hiru aktore zaretela, langabezian daudenak, proba horretara animatzen zaretenak, pentsatzen dut diru iturri bat edo bateratzeko, askotan esaten da aktoren lanean, denetarik egin behar dela. Horrelakoren bat egitera animatuko zinateke, horrelako probaren bat, adimen hartu zara, robotak... Nei txipak eta gartzen bezkete burunez, beldurrasko ematen didate gauza horiek, ez? Guatzen ez, ez bali bada zerbait oso, bertsolari egin zieten bakizu, horrekurri zenuten, ez? Horako txipak neurtzeko beraien burmuinareko, horako gauza bat ez dakit, jolas baten barruan, ez? Baina barruan hola sartzia gauza bat, homofobikan ez dakit mesela, apuro gehiago. Baina bestela, ogibide bestela gauza oso arraroak egin ditut, nire lehenengo lana izan zen kotxea kontatzea. Hor, Irun Endaiako fronteran, ez bazegoen gauza mekaniko bat noski, eta araberan ginean bi, horren antzerti nion horretek igual etorri zait horitzapena, eta gu hor kontatzen gauian, klak, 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 makinita batekin, kari, impensable gaur egun ere gizarte segurantzako lehenengo lana, kotizazioa hori. Horren denetarik egin izan dugunez, gero zorionez asko gurera dedikatu gara, pentsatzen dut, belenek zesaten du. Ni bildurra diot teknologiari. Bai, benetan esaten. Bildurra diot datorrenari eta ez dakit zaturako esperimentu bat. Belen, hau noizbait entzun dizut zuri, ez dakit horrela pentsatzen jarraitzen duzu. Noizbait esan duzu, ekoizleek ez dutela aposturik egiten aktorea kontratatzerako garaian. Eta hala da. Lagantzaria be. Ez bazaude egon behar den lekuan, gutxi izaten da produkzioetan. Orain, egon behar den leku hori zer esango zenukete dela telebista, kaso? Telebistako haibeti egiten du, enkantamentu puntu hori. Claro, pertsona bat, aktore bat bihurtzen da ezagun, eta horrek beti erakarri izan ditu produktoreak, edo konpainiak nahi dutenean bilatu pixka bat hori, ez? Beti pasada, Madriden referente bat emateatik gertuko eta eraberan, honea etortzen dian konpainiak, ez? Azkenan ezagutzeitu aktoreak, horregatik, dialako telebistan ateatzen nahi dianak. Eta hemen beste neurri batean ere bada ere, baina bai gerta daiteke, ez? Horregatik. Nik ikuskizunean esaten dut nik esaldi bat, ez? Ni bigarren divisioan nagola, bankilloan, eserita zain, eta hala sentitzen dut. Naiz eta jotake lanean egon. Baina, bigarren divisioan, bai. Eta gustora gainera. Bai, nik ustet politxa dala hori, ez? Porque obra hor robotika adimena, eta ematen du oso sofistikatua dala, baina era berean bihotzetari masko dago, eta belenego goratzen duen bezala, eski asko hitz egiten dugu gure giaz, ez? Eta hori ere polita da. Nik uste dut ikuslegoentzako ere polita izango la sensazio hori de, claro, aktoreen bizi modua, ez? Bai, leheno aipatu dudan bildur hori, teknologiari, ikuskizunean. Denbora guztian dago. Bai. Zorionez hiru gara eta hiru ikuspuntu daude. Bai. Lehen aipatu doianak ea beren lana, Euskal Aktoren Batasuneko lana, beti dagolako, ez, aktoreak, realitate guztiontan berea defendatu beharra, aipatu duzu, bigarren mailan sentitze hori, apostuaren eza, ze irakatsi dizu bertan aritzeak, eta gaur egun egindako lan horren ondorioz, nuntzaudetela esango zenuke? Zer erakatzi dit... Euskal Aktoren Batasunen egindako lan horrek, bai. Profesioa,
ezagutu dut alde laboralak, konbenioak nola egiten dira, zenbat bilera egin behar diran gauza bat bilatzeko, eta bai, asko ikasi dut. Asko ikasi dut, eta, bueno, pues, ez dakit, oso gure profesioa edo gure gremioa ez da bat ere erreza, ez? Kotizazioak, artista diala, gaur gaude altan, bilarrez, eta guzti hori komplexua da, eta, bueno, asko ikasi dut. Batez ere, asko mugitu naiz estatu mailan, Madrileko sindikatorekin, Kataluniako sindikatorekin, eta, bueno, leku guztietan berdin gaude, Madrilen agian lan gehiago, baina gauzak berdin daude leku guztietan, eta, bueno, bai, asko ikasi nun, eta erre ere bai zen ekagarria da. Hori xamarezun, lanak nekeza behar duela oso, baina aldi berean, ze beharrezkoa ez, eskerrik egin duzuen. Batez ere aktorean azelako, ez? Eta orduan, bueno, pues... Dualidade horrek akaso kaltetzen du berezik, ez? Hori da. Aktore lan hori, orain komentatzen ari zinatela, orain streaming plataformekin, Netflix, HBO eta horrelakoekin, aktoren egoerak zuen ustetan hobera edo okrera egin du plataforma hauen edatzearekin? Ematen du lan gehiago dagola, ez? Orduan, alde horretatik, nik esango nuke onerako izan dela. Gero, produktorek ez dakiz ere esango duten, baina aktorentzat nik uste dut lan gehiago da, desente gehiago dagola. Nik uste dut batez ere, klaro, estatu mailatik ikusita, ez? Bueno, hemendik igual patria bat bezalako bat atera da, edo, baina ez, oraindik ez dira gertatu fenomenoak Euskal Herrian egindako serie bat horretara iristea, gallegoekin pasadan bezala, hori etzegu pasa oraindik, ez? Oraindik ate batzu daude irekitzeko. Eta plataforma hauek dituzte trampa txiki batzuk, eta da eskubideen aldetik, eta hola, hor dira oso amerikanoak, eta ez digute pagatzen eskubiderik, adibidez, ezagutu copyrightak, eta produktorea pagatzen dugu, adosten dute kopuru bat, baina berdin da izan handia pelikularekin, edo ez dakiz eseirekin berdin jokatzen dute. Alde horretatik pixka dira gogorragoak, ez? Normalean Europan dagoen filosofia, eta hemen ere noski eskubiden aldetik autoriarenak, bai autoreak, bai zuzendariak, bai aktoreak neurri batean, bai izge bezalako elkarteekin, gehiago respetatzen dira hemen. Gehiago mimatzen da, edo kontuan hartzen dira gehiago. Hauek dira asko zorrotzagoak. Hoi dira pixka plataforma hoien trampak, ez? Eta fiskalidadean, ere tramposi xamarrak dira, Europa maila makarri pagatzen dute leku batean. Bueno, negozio handi badago horratzean, eta hori ere zen daukatu. Nien ez lehenengoa ditu dala pare bat, bueno, bat eta beste balagun batekin. Eta asko maite du nola ez baseriak, eta atzo bertan bukatu nun azkena, eta ezken lurre ematen diatez, ikateatzen ez bere. Tremenda. Beste gustatzen zai fikzioan bizitzea. Eta horren, belenek esaten duen bezala, noski, aukerak dira, eta horre egonda patria bezalako bat, Euskaldun asko egondala bertan, eta noski, Euskaldunak ere estatu mailan, hizkuntzagatik ere ez daukagu arazorik, eta aukera asko, gehiago bentsa lan egiteko. Bi gauzak dituzte, bai gauza hauek, dirala ere pixka monopolizanteak. Globalizanteak. Eta horatz, hemen elkartean zabiltza. Bai, buru belarri. Emakumeen presentzia artestenikoet nahi zinema munduan, nola ikusten duzue, zuek oraindik bide handia dago egiteko? Bide hondia beti dago, edozein gauzetarako, baina egia da asko betu dirala gauzak azken urteetan, edo hori da hemenen sentitzen duguna, eta sentitu nahi duguna, gu gara ere botella beti erdi bete ikusten dugunetakoak. Nik uste dut olako lekutan gaudenok, beti uki behar dugula baikortasun hori bestala ez zaude. Ze belenek aipatu duen bezala sindikatuarekin badozien elkarte profesionalarekin lanak ez dira errazak. Eta jarri dituzuen helmugak handiak dira, ez? Nahi duzu dana oso ondo egotea. Horren, karo, bide horretan, baikortasuna importantea da. Baina adibidez, hor badaude zenbait datu, eta bai labur metraietan, eta bai gidoiko laguntzetan, eta emakumeak atera dituzten lekuak edo aukerak, asko izan dira horten, 50, 60, kopuru eta zitzeiten, ez? Eta horrek esan nahi du, ja, modu polikinaka ikak ere diru laguntza jarri dituko eta batean, 135, bueno, banik esaten duguna, ez? Lehentasun hori ematea emakumei edo diskriminazio positibo hori ematea emakumei olako lekutan beharrezkoa zen,
eta suertatzen ari da. Jendea asko dago lanean horretarako, eta ari da gertatzen. Eta bueno, Goiatan daude euskaldunak, hor daukagu laburmetrai bat, daukagu kompositora bat, aran bezala, badaude zuzendariak, esan nahi dut, presentzia dago aurten emakumeena, lehenengo aldiz, hainbat eta hainbat postuetan. Zerbait esan nahi du guzti horrek, ari dirala gauzak aurrera egiten, hori normaltzagotzat hartzen ari dela, eta resistentziak zituztenek ere, klaro, resistentzia nola ez duzu ukiko, ez esateute, klaro, eskorrun emakume ez garek ez, a ber, ulertzen dudana da, gizona hor dagoela, ona dalako bere profesioan, emakume bati ere ez diot gutxiago eskatuko, ez? Baina, klaro, danak esate dute, klaro, hori ematen badiete, ordungu non, ez? Klaro, ez bali bada tarta hunditzen, tartaren puskak nola banatuko dira, hori dira denon beldurrak. Eta dira beldurrak nik uste dut, gorde beharrean azaleratu behar diranak, partekatu, gizonak, emakumeak eta nahi ala, genero egun batean ere ez da nain garrantzitsua, eta generoa bera ere. Eta horren, denon artean egin behar dela gizarte hobeago bat, edo eta aukera hobeagoak denontzako justoagoak izatea, ez? Arraza, kolorea, generoak eta bar guzti hauek gutxietzita. Izango da olatu alertzeko artega gaude. Belen, lehen aipatu dugu, Mila Espigarekin egin duzun anarkia relazional. Konta iguzu pixka bat, ze izan den proiektu hau, nola sortu zen? Beitu, hau sortu zen, duela 2 urte Bilbon egintzan lehenengo festival Puro Bollo, bai? Eta zan arte eszeniko lesbikak. Deitzen zuten festival horri. Eta orduan, Milari gonbidatu zioten zerbait egiteko, eta niri itxuzidan zer egingo dugu batera zehozer. Eta bale, benga, baziko geha, eta nomofobikekin bezala, sartu ginen lokalean improvisatzen, materiala ateratzen, eta berehala topatu genuen bidea, ez? Festival Puro Bollo. Bale, pues jazta. Gugea 2 panadera, bolloak egiten ditugula, eta nahaztuta sartu gara festival horretan, gure bolloak nola egiten dien erakustea. Eta hori zan eskusa, bi emakume zahar sartzen diala unibertso horretan, eta zertan da bilen, ulertu nahian, zertan da bilen gaur egungo gazteek, ez? Eta orduan jolasten dugu asko terminologiarekin, LGTB-ari buruzko terminologia horrekin. Eta bitartean, bolloak bertan egiten ditu zuzenean, eta hori, 2 emakume zarroiek inozentzia horrekin, ulertu nahi dute gaur egungo gazteak zertan dabilen, bi aizpadia, bata lesbiana da, baina armarioan sartuta gondala bizitza osoa, eta haien bizitza ere ateatzen da publiko, oso zuzena da harremana publikoekin, eta hori, ni adibidez, hori, bi aizpagea, eta momentu batean konturatzen gea, ostra, hau ez da guk uste genuna, konfunditu egin gara, eta nik beste personajeari esaten dio, ke lianta, ekarri nauzu ona jakinda zertara genuen, eta hortik, komedia oso amablea da, oso txuria da, eta jendea oso ondo pasatzen du. Oraindik egiten ari zarete, ikuskizuna badituzue dataren bat esan nahiko bazenu, edo? Martxoan ditugu, datak, ostras, aipatuko ditu, gazteleraz, gazteleraz dira, gazteleraz egiten dugu bakarrik, eta martxoan baditu 5-6 bolo. Hola, bakizu, martxoa... Emakumeak lan egiten dugula. Emakumeen hilea, etxetik ateatzen geha, hilea. Zer da, poltsiko antzerkia bezalakoa da, esan nahi, formatu txikikoa da, edo... Hola zizan. Hola zizan, irudietan behintzat hori ikusi dugu. Eta izatez, estrenatu genunean 40 minutuko ikuskizuna zan. Baina gu handitzen jungara, lasaitzen eta... Gozatzen, azken. Hoi da, eta ordubeteko ikuskizuna da, eta baina formato txikikoa da, leku txikietan ta egiteko. Orain aipatu zuzuk, eta lehen olatzekera aipatu du, jolasitza.
Ez dakit zuek sortzerakoan jolasetik abiatzen zareten, hori da abia puntua zuentzat zerbait sortzen duzunean. Jolasa egon behar du. Ez dakit hortik abiatzen garen, baina eske jolasa gabe ez dago antzerkirik. Eske lehen esan dudana, ja sartzen zea jolastera. Ni naiz, ja hortik aurrera, ja. Kontatuko dugu, ja jolas bada. Ja horrek berak irekitzen ditu ateak, eta galtzen dira bai pixka bat, ez? Bai. Frantsesek esaten duten moduan, ez? Frantsesek ez dute esaten aktuatu, jolastu. Bai, iparraldekoak ere jokatu esaten dute jokolariak, ez? Bai. Jue. Nire ura pasatuko dizu, azken tantaraino edan zazu. Olatzuk zure inguruan, familiatik txikitatik duzu kultura, eta zu gauza guztietara animatzen zara, ezta? Igandean, larun batean ere baduzu beste zerbait, eskuartean beti zerbait duzun hoietakoa zara, eta uste dut aurrekoan ere aipatu genuela, dei horren zai egoten ez dena, ez? Zu sortzera, eta ausartu, eta jolastera, ez? Eskuartean beste zehola badaukazu edo buruan? Egingo dudana, larun goizean, Alfonso Sastreren obra bat, plazaratuko dugu, horregin dugu irakurketa dramatizatu bezala, ez? Beste realidade batetik abiatu gera, momentuz 2 emanaldi bakarrik izango dira, hor larun goizean, Bizkaia aretoan Bilbon, eta 20ean egingo da Hondarribiko kulturretxean. Tarron da obra, antzeslan bat, Alfonso Sastrek idatzizuna 86an torturaren inguruan, eta deitzen dana Zutoi beltza euskaraz, la columna infame deitzen da gazteleraz, eta oso abia puntu esplosiboa dauka, nik irakurri nunean martxoan izan zen, zenik enun ezautzen, Alfonso Sastre asko gustatzen zait, baina obrari enun ezautzen da, itzuli du Fito Rodoriguezek, eta horrela ezagutu nun, itzuli dut obra hau, eta irakurri nunean, esan hasiera hau, eta hasiera kokatzen du Milanen, Erdi Aroan, hor zegoela olako izurrite bat, eta nola jendeak balkoitik ikusten duen besteak, azten dira salaketak, eta hortik tortura, eta ostras, eta batean konfinamenduarekin, eta pizitu dugun guztiarekin, ez? Momentu bat egontzala balkoiatek bakarrik egiten zala, txaldoaz aparte, zorionez, egiten zala ere jende akusatu, ez? Oge gehiagi erosten du, edo txakurraken gehiagi atatzen da, edo hori zertan nahi da, ez? Bai. Pixka bat hori ere gure polizia, ere gure artista aterazan, gure artistak zorionez ateraziran balkoira, jende askok sentitu zuen bere artista hor balkoian, baina gure poliziak ere atera dira, ez? O ateraziran. Eta bapatean ulertu nun, Alfonsoren hasiera hori, digo, claro, ze arriskutsua izan daitekeen, ez? Presio baten barruan, beldurra ematen duen egoera baten barruan, norbetek salatzea, akusatzea. Eta gero oso obra originala, berezia, eta ederra egin du, oso zaila da. Torturari buruz egitea antzeslan bat, niri ala iruditzen zait, eta zorionez libertadea handia daukat, irakurketa dramatizatua izan da, berak jarritako guztia da hor, baina era nik nahi nuen moldean, ekarri dut onera, ez? Eta Asier Hernández, Horreta Bizkaia, eta Clara Badiola egongo dira antzesle, eta Manu Geini, perkusionista, duela gutxi gurean izan dugu. Gurekin egongo da holtzan, eta gero Leire Gainakengo izkigu irudiak, Alfonsok sugeritutako, gainera 40 urte betetzen dira Joseba Arregiren hilketa, tortura ziltzan egun horretan, eta, hori larun batean, eta gauza asko biltzen dira horren inguruan, eta suertea daukat, gauza horrelako gauzetarako ateak irekitzen zaizkidalako. Nik zustean esan nahi dut, nik bilatu, egiten dudana gero erronka hartu. Eta dauden zaitasunak egonda ere, bilatzen dut modua hori lortzeko eta aurrera egiteko. Hori badaukat, indar hori bai. Baina askotan etortzen zaizkit, kanpaiak nik ez ditut jotzen beti. Kanpaia jotzen dute. Eta gero naiz hori, geratu beharrean hor baina esk ez dago, venga, nonikin behar dan, ez? Hori da igual nire, bai. Ez naizela olatu baten aurrean atzera egiten duena, baizik eta bilatzen dudala taula. Surfatzeko eta beharrezko bada, betaurrekoak eta buzeatzen, baina nolala pasa behar da olatu hori, ez? Azkenan, olatu gainean joateko. Bai, hori da. Olatuaren aparrean, ez da? Hemen aditu. Larun batean egun borobila duzu, orduan goizean hori, eta gero atxalean jakerrak, astigarragan. Jakerrak, adarrak, okerrak ditu. Belen, eta zu taen oraindik bazabiltza irakasle lanetan, ez da? Nolakoa da esperientzia hori? Lehen zuek aipatu duzu zuentzat antzerti zer izan zen, ez? Dantzerti ere orain badugu, baino tae izan da orain arte agian ere hor egon dena hemen arte eszenikoen inguruan. Zer da hor lan egitea eta
ze uste duzu izango dela oraingo belaunaldientzat edo bertatik ateratzen direnentzat, eta zer izan da, ze asko, jende asko atera da bertatik? Asko. Ni beti esaten dut, orain bai telebistan, bai zinean eta bai antzerkian, 20 urtetik 40 urte bitarte hoietan, asko eta asko eta etikan atera dira, eta horrekin pozik. Bueno, esperientzia ederra, ni pila bat ikasten dut ikaslekin, eta pila bat gozatzen dut, eta bueno, denbora pasa ala, nik ere, hobeto egiten dut nire lana, ez? Justo atzo komentatzen aritu ginen horretaz, ez? Eta, duela 20 urte hasi nintzenean klaseak ematen, ni aktorean nintzen, baina klaseak emateko, eta ikasi dudan guztia, beraiekin ikasi dut. Ikusten zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen, eta ondo beti gaztez inguratuta, hori ere derra da, ilusio handia dakate, eta bai, ilusiokin datoz, eta profesionalizatu nahi dute ia gehienak, eta oso belaunaldi politxak dira, bai. Ederra. Eta larun bataz gain, baditugu beste dataren bat badaukagu oraingo zitsita, edo aurreratzen joango gara agendan, ezta? Imaginatzen dut. Bai, zeguk hor dauzkagu programatzaile pila bat hor nahi dutenak, baina hori ikusi nahi dute. Bueno, jazta, jara kutsiko diegu, eta hortik aurrera espero dugu, baietz, agenda hor eukiko duzuela jakarra, batuko duzuela jakarra. Eta esango beriza, hauek ere gurean ikuik genitu. Zenba gustatzen zaigun hori. Bai. Beno, gaurko saioa abiatu dugu, aipatuz gaurko egunez hiltzela Whitney Houston, eta tira, baliatuko dugu, bere kantu ederretako bat gaurko saioa amaitzeko, eta gure gaurko gonbidatuak agurtzeko, Ilana. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go. Belen Kruzi eta Olatz Biobidiri gure eskerrik beroena. Ezin oso fisikoki eskerrak eman gaur egun bizi dituen garaia hauetan, baina zinez eskertzen diogula baietz gurera hurbildu izana, eta kakapila eta kakapilak, proiektu askotarako kaka eskatu barte izue. Eskarrik asko, guretzako estrenaldi hau oso kutxuna da, beti da, baina sortu da oso guretik eta urtea daramagu kasi hor, gaude oso ilusionatuak, eta bai, pozpozik astigarragakoak, jakerrak estrenatzeko aukera eman digutelako. Gora astigarragatarrak, etzen eitzerrexo esateko. Ez, zapapatean esan duzuela. Biei, mila esker, Oiana, zuri datorren osteguner arte. Goiuri, zuk bihar ostirala baduzu zeregina. Eta entzulei, mila esker hor, uinen bestaldean izateagatik, teknologiaren bestaldean izateagatik, bihar plazar baduzu, arratsaleko 4:00 aurrera, mentsi izango gara, bigarren kafean naiz irratiaren sintonian, izan ondo. Aio.